Kaixo guztioi, jarraituko dugu erreakzio kimikoekin, eta hemen agertuko zaigu kontzeptu berri bat aberastasuna dela, bale? Orduan, ariketa hau izango da horrekoen ariketen oso antzekoa, baina agertuko zaigu gauza berri bat aberastasuna dela. Gainontzeko gauza guztiak azalduta daude aurreko bideoetan. Esaten digute amonio nitratoa, eta ematen digute alboan zer den amonio nitratoa, eta hau da sustantzia hori, konposatu hori, erabiltzen dela ongarri bezala. Esaten digute detenagailu baten eraginpean lehertu egiten dela, eta leherketa horretan nitrogenoa, oxigenoa eta ura eskatzen dela. Beraz, joango gara markatzen zeintzu diren ematen dizkiguten konposatuak. Alde batetik amonio nitratoa, nitrogenoa, oxigenoa eta ura. Eta esaten digute amonio nitratoa lehertzerakoan, hau da, hasieran amonio nitratoa daukagula erreaktibo bezala, eta bukaeran lortzen ditugula bai nitrogenoa, bai oxigenoa eta baita ere ura. Beraz, amonio nitratoa izango da erreaktiboa eta beste hiru hauek izango dira produktuak. Lehenik eta behin idatziko dugu gure erreakzio kimikoa. Horrelako zerbait izango genuke. Eta zenbaki hauek dira doitzeko, ezta? Erreaktiboetan ikusten dugu dauzkagula 2 nitrogeno, 4 hidrogeno eta 3 oxigeno. Eta produktuetan dauzkagu 2 nitrogeno, 2 hidrogeno eta 2+3 oxigeno. Orduan ikusten dugun zenbakia ez dagoena ondo da 4 eta 2. Beraz, egin barko duguna da jarri barko dugu uraren aurrean 2 eta orduan izango ditugu ja 4 hidrogeno, baina bi honek eragina dauka honetan eta baita ere honetan. Beraz, 2 oxigeno gehi 2 oxigeno hemen izango ditugu 4 oxigeno. Jarraitu esakagu prozesuarekin, baina fijatzen bazarete hemen dauzkagu 3 eta hemen 4 eta gainera oxigeno hemen daukagu alde batetik hemen eta beste alde batetik hemen. Hau, ezin dugu aldatu bi hau erabili dugulako hidrogenoa doitzeko. Baina hemen dauzkagu 2 oxigeno eta hemen beste 2. Eta gune ditugu 3 bakarrik izatea. Aurreko bideoan komentatzen dizuen, zatikiak jarri alditugula. Orduan, ni hemen dauzkat 2 oxigeno eta hemen bat zati 2 bider 2, bat. Hemen oxigeno bakarra izango genuke, bat gehi 2, izango ziren 3. Eta horrela lortzen dugu gure erreakzioa doituta egotea. Bestela jarraitu ezakezu eta hemen agertuko zen 2 bat, hemen beste 2, hemen bat eta hemen 4. Eta horrela baita ere doituta egongo zen. Eta orain erekita egitera joango gara. Esaten digute bidoi batean dauzkagolo amonio nitratoan 180 aberasa den substantzia baten 0,5 kilogramo ditugula. Apuntatuko dugu hori dela datuak dauzkagula amonio nitratoren inguruan. Gero ikusiko ditugu datu horiek zelan tratatu. Baina ematen digute informazioa amonio nitratoari buruz. Eta esaten digute kalkulatu. Zer presio egingo lukeen askatzen den nitrogenoak bidoia 50 litro eta temperatura 35 gradu zentigradotakoa izan. Hau da, ematen dut informazioa amonio nitratoari buruz eta eskatzen didate nitrogenoari buruz. Beraz, hau izango da, gutxi gora bera, gure estruktura, ezta? Emetikona, eta azkenik nitrogenoa. Bale, joango gara lehenik eta behin datuak apuntatzen eta ikusiko dugu zer nahi duen aberastasun honek. Bale, azaltzeko aberastasuna iruditxo hauek egin dizkizuet. Ulertu behar duguna da, gu normalean, konposatu hauek, amonio nitratoa, nitrogenoa, oxigenoa, ez ditugula lortuko naturan modu puru batean. Hau da, zeinetan nik hartzen dut goiarakada bat eta hartzen dut amonio nitratoa den erabateko substantzia edo konposatu bat. Ez, normalean agertuko zaitau eta agertuko zaizkut beste konposatu batzuk interesatzen zaizkigunak, baina hor agertuko direnak. Horregatik egin ditut 3 irudi hauek. Imaginatu amonio nitratoa dela kolore urdina, baina ni daukat horrelako kutxa batean gordeta. Kasu honetan, kolore urdina dago, baina baita ere egongo dira beste gauza asko hauek gorriz jarri dituenak, beraz, kasu horretan esan genezake, gutxi gora bera, amonio nitratoa agertuko dela 30%. Hori izango zen aberastasuna, nik esaten badut, amonio nitratoaren aberastasuna 30% dela, horrek esan nahi du, nik hartzen dudanatik bakarrik 30% izango dela amonio nitratoa. Beste guztia ez dela izango dela beste gauza bat. Hemen ikusten dugunez, daukagu amonio nitrato gehiago, hori imaginatu izango zela 160. Baina normalean, ondo egiten baditu gauza, lortuko ditugu aberastasun handiago batzuk, adibidez, 180, horrek esan nahi du, nik daukadan botean amonio nitratoa, ia amonio guztia, hau da, 180 izango dela amonio nitratoa. Eta beste, hau izango dela NH4NO3. Ze izango da hemen dagoena? Berdin zaigu, baina beste gauza bat. Beraz, zer esan edu horrek? Niri esaten diate dauzkadala 0,5 kilogramo, baina ez amonio nitrato puru. Dauzkat 0,5 kilogramo hau bezalako zerbait. Beraz, ez ditut izango
0,5 kilogramo amon nitratoa. Izango dut, pizkatz bat gutxiago zergaitik 0,5 kilogramo horietan egongo da amonio nitratoa eta egongo da baita ere beste zerbait amonio nitratoa ez dena. Baina kalkulatzeko modua oso erraz izango da. Hau bada 0,5 eta nik badakit 180 dela amonio nitrato, zenbat amonio nitrato izango dut? 0,5 bider 80 zati 100. Eta hori izango da orain egingo duguna. Beraz, 500 gramo, 0,5 kilogramo dira 500 gramo amonio nitratoa, baina bakarrik izango dut 180, 80 zeteon. Hemen, ja kalkulatu dut zenbat amonio nitrato daukadan benetan, eta gramotan adierazita. Bale, fijatzen bazarete, nola gramoak ditudan, hau izango da masa bezalako igogailu bat, hemen izango dut tunel normal bat etekina ez delako agertzen, eta azkenik igotzeko, fijatzen bazarete, volumena, temperatura, presioa, bai. Izango da gas motatako igogailu bat. Ez baduzu ulertzen zaten duana, joan aurreko bideoetara saltzen ditudalako igogailu, tunelak eta zelen egiten diren ariketak. Bale, ja masa daukadanean, ja zinaiteke egiten. Gogoratu, hau bezalako igogailuetan, molak direla masa totala, zati, masa molarra. Eta nik kalkulatu beharko duzin den amonio nitratoaren masa molarra. Beraz, hemen kalkulatu dugu amonio nitratoaren masa molarra, bai. Eta gogoratu zenbaki hauek direla elementu bakoitzaren masa molarrak eta horiek taula periodikoan begiratu aldituzuela. Eta ja jarri dugu hemen, ezta? Hemen dauzka genukan M, masa totala, zati masa molarra, horregatik jartzen dugu gramoak behan eta ez goian, ja, heldu gara ona, erabili dugu lehenengo igogailoa. Orain tunel erabiltzerakoan, fijatzen bazarete, koefiziente estiometrikoak hemen agertzen direnak dira bat eta bat, ez agertzen ez direlako. Beraz, tunelean bat eta bat agertuko zaigu. Hemen agertzen zaizkigunak. Ados, eta ja, hemen gaudenean, gora igotzeko gasaren igogailu erabiliko dugu. Goratu, gasaren ekuazioa dela PV berdin NRT. Kasu honetan, guria eskatzen digute P. Beraz, egingo duguna da, P eskatuko dugu. P berdin N. RT zati V. Hemetik lortzen duguna, hemen gaudelako da N. Onarte, kalkulatu dugu zein den nitrogenoaren mol kopurua, beraz, N daukagu. R da konstante bat, egin behar dugu bider R, bider T, zati V. Eta lortuko dugu emaitza. Beraz, fijatzen bazarete, R da hemen jarri duguna, bai, T izan da hemen, jarri dugu gradu kelvinetan, baina aldaketa hori horretik egin dugu, bai, eta azkenik hau da jarri dugun volumena. Bale, baina erabili dugu hasieran datua, aberastasunarekin, masa molarra, tunela eta beste igogailua, markatuko dugu hau izan dela gure lehenengo igogailua, hau izan dela gure tunela eta hau izan dela gure bigarren igogailua, eta guztia egiterakoan, emaitza hurrengoa izango da. 2,53. Zer? Kalkulatu duguna da presioa, ezta? Beraz, hau atmosferatan egongo da. Eman da, bai? Nola R hau erabili dugun, hemen agertuko den presioa egon behar da, hemen agertzen den unitate berdinetan, bale? Horregatik beti erabiltzen dugu R berdina. Emaitza, ja jakiteko unitatetan dagoen. Beraz, presioa, nitrogenoak egiten duen presioa bidoi horretan, izango dira 2,53 atmosfera. Eta hori da ariketak eskatzen ziguna.